Pasaden urtean, Euskal Telebistak Euskaltzaindiari eskatuta, onomastika batzordeak aztertu zituen Euskal Herriko hondartza batzuen izenak. Guztira izan ziren 100 bat hondartzaren izendapenak, nola esan behar diren, nola erabili behar diren telebistan eta irratian, eta ia egokiak diren izendapen batzuk edo beste batzuk berriagoak edo baztertzekoak ote diren. Onomastika batzordea horretan enpleatu da, edo hartu ditu hilabete batzuk edola, datuak bildu, aztertu pixka bat nolako erabilera dagoen tokian, nolako erabilera egon den dokumentazio zaharrean, eta baita ere, azken garaietan ere, turismoaren eraginez eta zelako erabilerak ibili diren bai medioetan eta bai turismo intereseko enpresetan. Esan bezala, onomastika batzordean aztertu ditugun datuak izan dira 3 jatorri desberdinekoak. Batetik, guk garrantzi berezia ematen dioguna beti, izaten da, tradizio idatzi zaharrean, dokumentazio zaharrean, leku horiek nola agertzen diren izendatuak. Hori da guretzat, euskal toponimiaren benetako tradizioa ematen duena, tradizioaren neurria ematen duena, noiztik erabiltzen den izen bat. Beste alde batetik badaude beste interes batzuk, orain adibidez surfa praktikatzen dutenek edo zer erabiltzen duten, edo enpresa turistikoek nola izendatzen dituzten, saltzen dituzten hondartzak edo. Eta orduan, erabilera hori ere ikusi behar da, noraino den zilegi horrelako izen moderno batek ordezkatzea izendapen zahar bat, noraino ez den edo noraino erabilgarria den aldi berean, zentzu batekin edo bestearekin, zenbait bainulekuren izenetan, atzematen da adibidez, ohitura handia dagoela idazteko leku izen horiek ahoskatzen diren modura. Hori ez da hiztegi arruntarekin gertatzen, hau da, norberak ahoskatu alditu gauzak bere eremuan, bere herrian edo bere eskualdean egiten den modura, hori ondo dago, baina maila idatzian edo erabilera ahosko jasoan, uste dugu bestela jokatu behar dela, gehiago atxiki behar diogula dokumentazio zaharrari eta ohiko usadio idatziari. Adibidez, Bermeoko Aritzatxu hondartza beti ohituta gaude modu horretan erabiltzen, edo surfleku bat dago Gipuzkoan ere orrua esaten dena, horiek badute bestelako izendapen bat, dokumentatuagoa edo erabiliagoa edo hobeto idatzita, nolabait esatearren tradizio idatziari erantzuna ematen diona, eta euskara estandarrarekin egokiago moldatzen dena, nolabait. Adibidez, Aritzatxu, Areatzatxu idatzi behar genuke, eta orrua ahoskatuarren orroaga da idatzitako izen osoa, nolabait, eta gure ustez horrela erabili behar da behintzat idatziz edo hizkuntza jasoan. Beste alde batetik, lehen esan bezala, izen moderno batzuk edo boladan ipini diren izen batzuk ez dira euskal tradiziokoak, edo euskal tradizioa, egondako euskal tradizioaren aurka doaz nolabait, gauza edo berrikuntza batzuk sartu nahi dira, eta horiek ordezkatzen ari dira neurri batean toponimo zaharrak, benetan zaharrak diren, edo aspalditik datozen beste toponimo batzuk. Adibidez, Sopelama dago La Salvaje edo deitzen den zera famatua, hori barinatxa da, edo barinatxe esaten dute bertan, gero Zumaia aldean uste dut dagoela Izpurupe hondartza, gaur egun Playa Gris ere esaten zaiola, modan ipini dena surfa dela eta, orduan, Playa Gris edo horrelako esamolde berriak edo La Salvaje, igual izan daitezke erakargarriak turismoaren ikuspuntutik, baina pixkat gure ondare toponimikoaren babesaren kontrako maniobra litzateke. Euskaltzaindiaren webgunean datu toponimikoak erakusten dira EODA izeneko datutegi baten bitartez. Euskal onomastikaren datutegia da, eta bertan nolabaiteko bermea daukaten leku izenak plazaratzen ditu Euskaltzaindiak. Hurrengo egunetan EODA datutegi horretan erakutsiko dira
104 hondartza izen berri hauek, orain arte ikusgai egon ez direnak, eta hiritar guztien esku egongo dira bai izen horiek eta bai haiek bermatzen dituzten datuak eta barrak.